ongizateari tarte orain, zebra bidean, eta horretan laguntzen digu 15ean behin, Saioa Garmendiak. Saioa, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Oso ondo. Bueno, ez da gutxi, oso ondo, bi aldiz esan da gainera horrela, indarrez, bueno. Bai, gusta na. Bueno, eskertzen da, hori entzutea ere ez, askotan izatena, bueno, tira. Ez da inerreixa. Alako kontundentzia zentzutea, poza ematen du. Bai, baina pozina hau dana ondo, eta bueno, gure historiekin dana ditugu gure gauzak, baina gustora. Bai, beti izaten dira, koska txikiak, bueno, batzutan handiagoak ere, baina aurrera goazen bitartean, seinale ona. Saioa, ekartzen dizkiguzu 15ean behin gai interesgarriak, eta uste dut gaurko honetan ekarri diguzuna, gehienok gutxienez gertutik momenturen batean oso ondo ezagutu dugun, eta ezagutzen dugun, bueno, ez dakit zer den, sentimentu bat, ez dakit, bueno, azalduko diguzu zuko beto zer den, baina gaurkoan antxetatea zitzegin nahi diguzu, Saioa. Bai, irutu zait, eta definitza ere garrantzitsua da, ez? Askotan berba da, erraztasunez ere erabiltzen dugu. Antxetatea jotan nago, tira, a ber, zertaz ari gara, zer da antxetatea, Saioa? A ber, azkenean, antxetatea da, gure gorputzak, ez? Eta gure buruak, estresaren aurrean, dakan erantzuteko modu naturala, bai? Danak bizigea, eta eske, zuk esan ez duna leheno, ez? Beti, bate ezagutzen dugu izan duna, edo guk ere momentu puntual batean izan dugu, bai? Estres maila oso altuan bizigea, korrika eta presaka bizigea, eta, bueno, guk bakoitzak daukagu tolerantzi bat, estres maila bat eramateko, baina gure tolerantzi hortatik gainezkaite deunean, edo pasatzegeanean, etortzen dira, antxitatea, eta, bueno, baina ezin eman egoera hori, ez? Orduan, puntu batean, estres maila bat ona da, bai, guri launduko eguna, gauzakiten eta... Aktibatu egiten gaitu, ez, neurri batean? Hori da, neurri batean aktibatu itegu, baina, karo, gehiagizkoa baldin bada, arazo bat izaten da, ez? Eta, bueno, omeren arabera, munduan, 260 milioi pertsonak, baina gehiago, takate, izan dute, antxetade, puntu bat, momentu batian, edo antxetate batekin bizidia, gabiltza oso, datu kezkagarriak dira, ez? Eta dira, da nola bizigean, ez? Da ondorio bat, eta hori nahi nun gaur zuekin hitzein. Hor, bere izten dituzuzuk, Saioa, noizbenkako antxetatea eta antxetateen asmendua bera, ez da? Bai, gauza bat isalden ezan dutena, ez? Momentu puntual batean, imaginatu, azterketa bat dakagu, edo itzaldi bat eman diet, edo zer gauza momentu puntual batean, ez? Noizbeinkako antxetate bat, eukidezakegu, baina batzutan, alde bat antxetatea, noizbeinka azaldu daitekena, eta bestetik daude, antxetate nahasmendua daudenean, ez? Eta orduntze gertatzea, horrek ja, antxetate mota honekin gertatzea, gure eguneroko bizitza, edo gure egunerokotasunean, zer ikusia dauka, eta ez dugu usten bizitza hori normal garatzen, ez? Bai, eta orduan alarmak bizten dira, ez? Egunerokoa mugatzen digun neurrian, hor dagoeneko, zerbait eskuartzeren bat egitea komeni, ez da? Hori, eta orduan ja arazuk etotzen eskidu, ja limitatzen nahi zaigu, ez? Behar bada, hitz egin beharko genuke, Saioa, sintometaz atzemateko, ez? Noiz gauden antxietate kuadro baten aurrean? Bai, antxietateak sintomak dauzka, bai, baina egia da, segun ze pertsonai, sintoma batzuk emango izko, eta beste batzuk, bai. Adibidez daude, sintoma fisikoak, jala, tipikoa da, bihotza taupadak azkartzea,
arnasketa motzago izatea, izerdia, muskulutako tentsilua, dardadak, bai? Hau dia fisikoa, pertsona batzuk, izango itxuste batzuk, eta beste batzuk, beste sintoma batzuk, bale? Gero dago, sintoma emozionalak, dala, ematigu urduritasuna, beldurra, bai? Beldurra ere bai asko, bai, kontrola hori ez duela kontrolatzen hori sentitzea, larritasuna emateu ere bai, ez? Eta gero, sintoma mentalak, ez? Ezango genuke, diala, hor jartzen zaizkigun pentsamentu horiek, ez? Pentsamentu errepikakorrak, kezka hundia, ez? Gertatuko zaigu, edo ama berrez, imaginatu biostopada gaskarte bat zaizkitze pasakoan, hor, zaiek etortzen zaizkigu, ez? Eta zen nahi gabe sortzen duten, Buf. Bai, eta da nahi gabe bat, eta gaizki pasatze dugu, Bai. Zein izan daitezke arrazoiak, atzetik egon daitezken arrazoiak saioa? Batzuk esateute faktore biologikoak izan daitezke, bai, genetika izan daiteke, adibidez familian baten bate, antxietate joera baldin badu, edo izan baldin baitu, bai, horrek ekartzen dula, guk ere agian, joera gehiago eukitzea izateko, bai, hori da genetikaki esateutena, bai, geho hormonen eraginare esateute, estres hormonen, gehiagizko jarioak, antxetate sentsazioei areagotu iten dula ere, ez? Gero daude faktore psikologikoak, hauek zeintzu dira, adibidez, pentsamentu negatiboak, ez? Pertsona bat, baldin bado, etengabe, pentsamentu negatiboekin, hau azkenian dator ditugun kezkan gatikan, eta pixkat nola da, katastrofiko, ez? Ikusten dana, pelikula horiek iteitugu, ez? Beldurrezko pelikula horiek, pentsamentu negatibo horiek, badia beste faktore, bat. Beraz, botila erdi utxa ikusten dutenek, joera gehiago izan dezakete, antxetate, kuadro batean egoteko, ez da? Hoixe, hori da, bale? Gero bestea, autoestimuare bai, ez? Eta autoestimuarekin oso lotuta da, konfiantza falta, ez? Banik, azkenian, autoestima norberaren buruan ziurgabetasunak, ez? Itego antxetate sentimentu horiek, sortzea igual errexo, ez? Eta gero, ukibaldin badeu, trauma bat, esperientzi bat zaila, gure iraganean, horrek ere piztu dezake, ez? Eta bestaletikan, ditugu ere faktore sozialak, bale? Alde batetik daude, harreman pertsonalak, ditugun gatazkak, bakardadea, horrek sortzen du, erritmo azkarrak, gaur egun lehen osan detenak bizigea, oso azkar, bale? Tardun, ez dugu hartzen ez tarteik atxeden hartzeko, atxeden hartu indar deu. Eta hori luxu bat iruditzen zaigu, ez? Bai, luxu bat, eta batutan ere denbora galtze bat. Eta, ez, zuri igual galdetzen ditute, zintzen unatzo, itxean honitzen, sofan jarrita, lasai asko, zerrin gabe. Eta zerrin gabe, ez, barkatu. Haizea zerriten, lasai egoten, bai? Ez digute erakutsi hori egiten, bai? Orduan, pentsatzen dugu, denbora galtzen deula, ez? Eta hori oso beharrezkoa da, gu ondo egoteko ere, ez? Tarte horiek hartu behar ditugu bezala, jutegea korrika eta presaka, ez? Gero ere bai, konparaketa soziala, ez? Betikua, gu bestiekin konparatzea perfektuak izan nahi hori, ez? Azkenean horrek ez tentsillua, ez da posible hori. Baita hori ere bada gaur egungo gizartearen beste ezaugarrietako bat, ez? Eskaparatismo handia dagoela, eta eskaparateak badakigu. Izaten dira propio jarritakoak, eta saldu nahi den irudi bat irudikatzeko, baina horrek ez du esan nahi, benetan atzean dagoen hori denik, ez? Hori, ez da gutxillo, gu erozke denda batea jute behat eskapatien ze jartzeute, beraientzako dien, daukaten genero ederrena eta unena, bai, baina hori ez da reala.
gero barruan, beste gauza batzuk ere badaude, ez? Orduan, horrek ere perfekzio hori lortu nahia eta hori lortzeko iteitzugun gauza hoietanak sortzei gute ikaragarrizko antsietatea, ez? Gero ere bai gehiagizko kargak, zema zer egin ditugu iteko. Aurrak ere txikitatik, txikia direla, inglesea, estreskola zen gauza dituzte iteko. Ez? Azkenean funtzionatze dugu, agenda erabat beteta. Pasada bat, horrek ere antsietate maila, unditu itegu, ez? Eta gero beste gai bat nahiko nukena aipature bai, sare soziala. Batez ere nerabei, ez? Gure bai, danak gaude sartutako, ez? Baina etengabe konektatuta egon biharra, ez? Denbora guztia, abertze jartzeuten, osea, eske automatikoki ite dugu, ez? Eta gero, horre bai ze saltzea, ze ikustea, ez? Dana pozik, dana parre, orokorrean, orduan, horre bai, horrek ere, horre otia konektauta eta horre, eskatzeutena, ez, perfekzioi, hori, dena perfektu izatea, hoi da jartzeana, hoi da ikustezuna, horrek ere, mesede gutxi. Hori da, ez, orduan, bueno. Pero jakin behar dugu ere, antsietatea, segun pertsona bakoitzai, sortuko jo, gauza batek eta beste batek, ez? Baina, baditugu hor, zenbait, faktore, errexio jartzeutela, guk momentu puntual batian, antsiedade hori izateko, ez? Aukera izatea. Eta ze ondorio ekar ditzake antsietatea izatea? Ondorioak, asko, bai, badidez, gure denbora librea daukaunean, gure plana egiteko garailean, pertsonat antsietateak inda honean, segun ze mailetan da hon, agian ez da gai segun ze lekuta juteko, beldurra daukalako, zer gertatuko zaiola, bai, orduan ja bere aizialdiare murriztu iten da, berdina gertatzen da lagunekin, ez, gero, zukadidez hoian hankapustatze bazu, ikusten da, bai, hankapustatu zu eta danak ulertzen dute, baina pertsona bat etortzen zaizu, nik antsietatia dakar, gizarteak ez du hain garbi ikusten, ez da zeo zer ikusten dana, bai? Orduan, batzutan antsietatea daukaten pertsona horiek ez dira sentitzen, ulertzen diotela besteek, bai? Eta horrek ere, igual egiten du, baztertzea pixka bat, ez? Berdina, familian, ez? Azkenian, familian baldin badu pertsona antsietateakin, eragina badu beste familikiden beraien bai harremanan, bai, azkenian ez da egoera erreixa, ez? Lanean ere, lanean ezin dezeon konzentrazioa guztiakin, arreta guztiakin, ez? Horre bai, posible dakatzu, arazoak izatea, segun zen lan mota daukazun, ez da erreixa, ez? Azkenian, kontuz, antsietatea gure bizitan sartzean nian, nik esateio, pentsa, antsietatea kazunean, ez tezu ondo pasatzen, eta oso osoa da, ez? Baina nire gustatzen zaite nire laguna. Nire laguna antsietatea, bai? Eta batzuk izango jatezu, eta ondo burutik. Baina zatik ezaten nire laguna. Dalako, netzako antsietatea da, abisu emateitena, saioa, kontuz. Edo zein, ez? Ja, oso azelerauta zaude, venga, bale. Osea, eman, ez? Frenua eta geldit. Hori da, ez? Orduan, beak emateizkian sintoma haiekin, batzutan, kieto egon biezu. Eta bestera batea igual, jarraitu ingo genuke, ez? Eta orduan, nire laguna, ez? Gustatzen zaite esatea, naiz da. Lagunak ere badute hori, ez? Nik igual lagun hona ditut, baina lagun honak esate gute, gauzak ere igual ez dituguna nahi entzun, ez? Orduan, hola gustatzen zaite itzea, nire laguna. Eta zer egin dezakegu, behin hor erori baldin bagara, saioa, eta egoera horretan baldin bagaude, zer egin dezakegu antsietate hori kudeatzeko, kontrolatzeko badago estrategiarik horretan lagundu gaitzakena?
Bai, lehenik eta ben kontuatu behar dugu, antxietateakin gaudela, bai, eta hori oso konstiente izan behar dugu, bai. Gero, badakigu antxietateak sintoma desberdinak ekartzi izkigula, bai, baina nik imaginatu sintoma horietako badala, bihotz zaupadak azkartu ite zeizkitela, bai. Orduan, nik oso garrantzitsua ere lasaitasuna mantentzea, eta ez, nik ze pentsamentu zarte dituten. Adibidez, asko gustatzen zait erabiltzea esaldi bat, dela, entzako mantra bat bezala, ez? Dana ondo do, bai? Imaginatu, azteala zure bihotza askartzen, eta zuk ja, uste bai zu, zure pentsamendu, beldurren gatikan ze sortuko. Ama, ze zer gertatuko zait, iotzeko emangoit, edo, bai? Esan ez, badakit, antxietatia dela, badakit, sintoma hau emateitela, lasai. Orduan lasaitu inbiet, bai? Arnasketako, hortarako zer da garrantzitsua, arnasketa kontzientea, beti esaten dut, jarri, lasai, hasi arnasa kontzienteki hartzen, arnastu suabe, eta horrela honduko ni lasaitzen. Ni jute, azte baldin manez, beldurrakin, eta hoi alimentatze baldin, pentsamentu horiek, bai indartze batxut, azkenia zurazki bukatuko dut urgentzitan. Orduan da, konstiente izan, jarri, arnasketa kontzientia landu, meditazioa egin, edo entzun, meditazio gidatu bat, antxietatea handia dakatenian, ariketa fisikoa iteare asko launtzen du, nizerdaki, jun, atera, oinez ibiltzea jun, korrika egin zaio bat, batez ere, pentsamentuei zehatu. Netzako esango nuke. Frenua bota nola baita, ezta? Bai, frenua bota eta pixkat saiatu aldatzen. Adibidez, adibidea aldin bada, nahi bihotzatak askartzen zaizkitela, lehenengo pentsamentu etorreko zait, nola beldurrak aten, zer gertatuko zait, edo, bai, horri buelta eman da zen, lasai. Bakizu, antxietateak sortutako sintoma badela, eta zu lasaitze zenean, hau ere, ondo. Jetxingoa eta ondo jarriko da, bai. Horrek iteinei, ez indartzea antxietate hori, ez? Orduan nik esango nuke, guzti hau egin da pixka bat, ikaspeula kontrolatzen, ez? Eta egia da, momentu batzutan gure bizitzan, antxietatea eukiko deula, adibidez, igual eukiko dezu temporada bat, gutxi gora bera, ondo zaudena, lasaiago, eta ez zula sintomaik, eta bapatian, igual zuetzea konstientea, baina etortzen da sintoma bat. Ikasi behar deu, kontrolatzen, sintoma horiek, eta ez beldurtzen edo ez ikaratzen, konstiente izan, eta etortzeianean, igual gehiagia inaiz, azken bolan lan gehiagia inaiz iten, eta, porque askotan ez geha kontuatzen horiana, Orduan, ikuste dunean sintoma bat hola, pixka frenua eman, eta hori arnasketak, eta esan ditugun teknika hauek, landu. Tira, badu irtenbidea, eta hori pentsatu beharko dugu, ez? Dalako, zuk esan duzuna, egoera identifikatu, eta gero, hori da. Estrategia hauekin bakoitzak ikusiko du, zeinek funtzionatzen dion, hori da, bakoitzak funtzionatzen dio, bati meditazio bateitea, oso ondo etortzen zaio, eta beste batek igual ezin du meditazio batekin urduri jo igual jatzeu. Eta, ikusi, dana desberdin. Bakoitzak bere formula topatu dezala, ez da? Hori da, eta ni beti esate doia dana ondo do. Norbeak bere formula topatzi haula, baina ikasi behar dugu hori, ez? Lasaite kontrolatzen pixkat, ez beldurretik juten, Ez dakit, ariketa bat proposatu hori diguzu, saio amaieran, ez dakit gaurkoan ere proposatu nahi ote diguzun baten bat? Beira, nik esango nizuen jartzeko horri bat, horri txuri bat, eta jarri ez, nik antxietatea baldin badukat, pertsona batek aidana eukitzen, ze sintomak emate izko, batzutan igual mareua, bihotza azkartu, leheno esan dituguna, da zertako identifikatzeko etortze zaigunean, geho, ze sentsazio, ze sortzen diten, adibidez, izan daiteke hautasun hanketan, edo zer sortzeion, eta gero, mantra bat, esaldi lasaigarri bat.
Bai, azkenean zertako, lehen osan daitena, ez usteko indartzen pentsamendu negatibo horiek, eta, konstiente izateko, eta esan, nahi imaginatu, nahi txorabirua edo maregua sortzeitela, eta nire esaldi lasaigarri izango zen, lasai, dana ondo do, badakizu, antxitatia dela, eta ez da, etxeala eroiko adibidez, bai? Horrek iteit nahi, lasaitu, bai? Orduan esango nuke, hiru atal horiek, sintomak zeintzu dira, ze pertsona bakoitzai sintomat ezberdinak ematen dizkio, zer sortzen diten, angustia hori, edo zer sortzeigun, eta gero, esaldi lasaigarri bat, bale? Harta sintoma emate igunean, ikuste dunean, esaldi lasaigarri joi sartze dugu. Bai, pixka, gure pentsamendu negatibo joi ez usteko indarra hartzen. Bale? Niko ixe gomendatuko nizuen itea. Ederki saioa, pentsatzen dut, gaurkoan ere, tartea borobiltzeko esaldiren batekarriko zen igula. Bai, nahi hauek asko gustatzen dizkit esaldi hauek. Gaurko esaldia, izango antxietatea haizea bezala da, bale? Batzuetan, indartxu dator, baina beti igarotzen da. Arnaza sakaun hartu, lasaitasuna bezarkatu, eta jarraitu aurrera. Gogoratu, burua lasai, bihotza orekan. Ze polita. Saioa, Garmendia. Mila esker gaur ere gurekin izateagatik. Zuei, placer bat. Berdin, agur.